Kaixo lagunak, Unai Zamorano naiz ni eta gaurko honetan koreko klase bat prestatu dut eta egingo dugu. Bai, pixka bat, abdominal eta lumbar zonalde hau lantzeko. Bai, presto dute? Goazen! Oso ondo, lehenengo ariketa pixkat berotzeko, bai? Zubia. Ipurria, gora. Zubi posizioa, bai? Arna sartzerakoan, gora. Bai? Arna sabota. Eta bera, 10 errepikapen. Goazen. Oso ondo, urreko ariketa berotzeko ere, bai? Berdina, mekanismo berdina, arna sartzerakoan, ipurdia gora eta hanka bat aurrera, bai? Ez gora, aurrera, pixka hor mantendu, arna sabota eta bera, bai? Arna sartu, ipurdia gora, hanka bat aurrera, pixka mantendu, arna sabota, eta bera, 10 errepikapen eta zati nagusekin hasten gea. Goazen! Bakatu 10 errepikapen hanka bakoitzarekin. Bi goaz, goazen! Oso ondo, aldaketa beste hanka. Oso ondo! Bale, da beroketarekin ja bukatu dugu, amaitutzat ematen dugu beroketa zati hau, eta zati nagusiarekin hasiko gea, bai? Lehenengo ariketa, guraizeak, gora, bera, nola dezoa asuntoa. Enborra, pixkat, gora molestu, lumbarrak ondo apoiatu. Hankak, goitz, bai? Arna sartzerakoan, bat bera, arna sabota, hanka hauek, gora eta bestea bera. Bai? Bidean gurutzatzen dira. Bidean. Bai? Ez bat eta bat. Ez. Bai? Airean.
eta bidean gustatzen dira. Bale? Horretu, gogoan arrastegea, arnaz atzerakoan, beraz, bota, bai? Oso garrantzitsua da arnaza, mugimendu lasaiak eta ondo. 10 errepikapen, 3 serie, bai? 6 eta 6 artean, 30-40 segundoko atsedenaldiarekin. Bai? Baza. Bat. 2. 3, arnasa. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ale! Domina fixa relajatu, deskantzatu, urpixka. Eran... Nire nekatuta nago, Ni behintzatia nekatuta. Oso ondo. Bai, egorrak eskatigo, lumbarrak ondo apoiatu eta goitik askiko beha, bai? Ez behaino. Bai? Fixa, tensionatuta eta behaino, nahikoa zangoa. Abdominazio hau natzeko, Oazen, bigarren txeria. Oazen. Bat. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ale, ondo. Ariketa honen azken seria gainengo dugu, bai? Abdominalak pixkatarela jatu, bai? Eta guazen, 3. eta azkena, bai? 2. eta guazen. Arnaz aurretu, ondo egin da. Zazpi. 8. 9. Eta 10. Bale, ondo. Deskantzatu pixkat, ure bariketa. Gurutzatu, hankak gurutzatu. Hemendik, bai? Bat. 2. 3. 3. Bai? Berdina. Mare errepikapen. 3 serie. Guazen. Arnasa, hartu, bota. Hartu, bota. Bai? Guazen. 10. Guazen, bigarren seria. Bat. 2. 3. Horretu arnasa. 4. 5. 6.
zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Ale! Zer mozu azte, espero ondo ja. Eta horretu, mugitu etxean. Harik horren azkeneko serierekin hasiko gea bai? Venga, 3, 2, 1, goazen! Lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar, ondo! Ale! Hurrengo ariketa bizikleta egingo dugu, berriro ere borra goruntz, eta hemendik bat, bi, berdina, 10 errepikapen, 3 serie edo oroitu arnasa oso garrantzitsua da. Arnasa hartu, bota. Bai? 10 errepikapen. Prest, 3, 2, 1, goazen! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, descanso, ondo! Goazen! 3, 2, 1, Vale! Oso ondo! Azkeneko seria egingo dugu, eta egin zalatzen dugu. Prest? 3, 2, 1, goazen! Eta hamar, oso ondo. Bale. Bueno. Hiru ariketa egiten ditugu. Orain, beste ariketa, 3 jarraian izango dira. Bai? Horrentzate, uraizteak, gurutzapenak, eta bizikleta. Barriko ditugu. 10, eta 10. Aurreko 3 ariketa berdin, horiek denak jarraian. Bai? 10, jarraian eta 30 segundoko atsedena. Bai? Adibidea. 10, jarraian 10, jarraian 10. Descanso. Bai? Horrelako 3 serie eta lunbararekin hasiko gea, bai? 3, 2, 1, goazen! Lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta 10. Goazen! Bat, bi, hiru, lau, bost,
sei, zazpi, zortzi, arnasa, bederatzi, hamar, eta bizikleta, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar. Oso ondo. Bale, eskuak nahi kezituen bezala, airean zailagoa da, lurrean pixka errezago, tripan, buruan, nahi zituen bezala, bai? Biseri egoitzen ez digu. Prest, hiru, bi, bat, guazen. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, gora! Hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, bizikleta! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar. Oso ondo, 30 segundo hauek, ebaten baiz dute deskantsuarekin, urpiskateran, bai, lehortu, bale? Azkeneko serie egin dugu, bai? Eta lumbarrarekin hasiko gara. Espero bihar abdominaletan agurketak izatea. Prest, azkeneko seria. Hiru, bi, bat, guazen. Hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, gora! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, bizikleta! Bat, bi, guazen, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, bale, oso ondo. Bale, abdominalekin bukatu dugu, bai? Lumbarrekin hasiko gara. Erraxa. Burutela. Ez atzaian. Bai? Zer nahi dugu eskuriko besoa. Altzatu ezkerreko hankarekin batera. Bai? Eta kontrakoa, ezkerreko besoa eta eskuriko hanka. Bai? 10 errepikapen, 2 serie. Bai? Prest, hiru, bi, bat, ja. Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, eta descanso. Ondo. Azkeneko seria egingo dugu, bai? Bi serie izango dira. Berdina, bai? Eskuriko besoa, eta kontrako hanka. Ezkerreko besoa, eta kontrako hanka. Bale? Prest, hiru, bi, bat, guazen. Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar. Oso ondo. Bale. Eta entrenamenduko azkeneko ariketan sartuko gara. Bai? Berdina, kuadrupedia. Berdina,
bai? Eskuriko esoa, eta kontrako hanka. Bale? Berdina, 10 biderri, 10 ekitapen, 2 serie, lasaitasuna eta estiramenduak, bai? Horretu, arnasa, ondo. Arnasa hartu, bota. Bai? Prest, 3, 2, 1, guazen. Bi. Sei. Zazpi. Zortzi. Bederatzi. Ama. Ondo. Azkeneko serien gelditzen dugu ya. Amaitutzat emateko bukatzeko. Guazen. Zazpi. Zortzi. Bederatzi. Eta 10. Oso ondo. Estiramenduak. Lehenengo bizkarra estiratuko dugu. Behatz puntekin. Aurrera eta ipurdiarekin atzera. Oso ondo, abdominalen txanda. Pixkat erlajatzen ditugu. Arnasa hartu, bota. Oso ondo eta bukatzeko kuadrizepsak estiratuko ditugu, bai? Tentsioan ibili ditugu eta espero eta asko gustatu izatea klase jarraitu hau eta etxean egitea, bale? Ea bihar zer moduz daudeten eta ea agujetak izaten dituzuten esango diazute. Ni behintzat lehertu eta bukatu dut. Ondo egiten baldin bada, aldaketa. Ondo egiten baldin badira ariketak, bai? Arnasarekin kombinatuz oso ondo lantzen ariko geha, bale? Proiektu klase jarraitu hau edo ariketa hauek egiten zutela etxean egunero, 2 egunetik behin, bai? Oso onak dira eta beharrezkoa da abdominalak eta lumbarrak fuerte edukitzea, bai? Zonalde hori gogorra edukitzea. Bale? 3, 2, 1, eta listo! Oso ondo! Espero gustatu izatea, eta hemendikan ikusiko geha, bai? Eta oroitu, mugitu etxean.